atzo, platoan, hemen, sekulako ez usteko eman zigula Gorka gure azken fitxaketan. Inork ez... Ja nire gustatzen zikola esan zuen bai. Pareja honak jarri nire. Lorea, zateu? Lorea? Ui, Lorea! Inor ezin aldu ba bere erajun. Beti bikotekin. Bai, akordonez horrekin. Akordonez horrekin bai. Bakarri. Akordonez horrekin. Eniaut. Oda. Bota. Bota esan beharrekoak, zezu dazkatu ba, aurpegi batzu. Ja, txarra ikuste eskola. Kama ya dena ditu, tio. Claro, igual le ñaute nahi gozun loreak emi, etzen atrebitzen, esatea. A ver. Hone, promet. Nei iruditzen dei gauza raro egite ditula. Itza azpi joko. Mira, denbora... Gorka geldu da... Gauza raroa, ojo. Gorka kino ondo zamaz, eh? Nik uste, kalea juteko aukera gehiena bea azkala. Kalea juteko aukera gehiena Gorka auzkela? Zeloso da. Nik behintzet bastante airik izan. Ez? Oringa, agotau da, favorez, kabrauta, guau, zer da. Julenek esan duna, a ber, azte bete beranduago, oizta, ez claro. Da, horiek. Baina ikuste zako irikixe dala, oringa, bela iso da. Ez ikuste da, kriston pina indutela beste, baina kriston. Hau Twitterren, hashtag traola gutagutarrak, bueno. Baina, berandu usatu alako, ala soze pasau dala. Hore, hoi da, txurro, hoi da. Ez zinda, pertsonakin jokatu, pertsona bati gauza bat esan, eta ondoku bai, kontraku. Ui, abertze liatu honenek. Normala da, pertsonen harremanak danak desberdina dira. Filiña desberdina. Baina, gorka ira arpexen ikustuzakon pixketa arpegi. Habe zindun, ez que ez dakit zindun? Entzak izblikaren gau. Ikusten dut, berak nahi duela, oza, honat horri dala, pikote bat bilatxera eta horrekin finalera altxera. Bara, jeukile protagonista geso. Claro, gero ez juteko. Jon eta Josunar ez dakitxein iztu, eh? Osa, que nik uste toi estrategia badala bera finalean joristeko. Superaltua llegatu zara eta hori guri, familia, o sea, es familia, baina gure taldeari. Zer. Ni naiz inor hombre normala da, hombre ez hartu da jendik dauzke jakin gabe benetan nolako da kritikak. Maite hemen hori kuadrilla guztietan ertatzen da holakoa. Genden Jon eta biok hizketan guke gure arazo baitu eta Jesus arazo kun ja. Azkarra segia. Gorka zetorren gugana gukin konpintzatzeko. Gorka? Gorka? Edo, nena, berratxu. Bai, hoi egia da, eh? Osea, pacto kila. Pero uste se ma jugaron, igual. Gasek ez apitzen eman arpeixi pentsatuko, eh? Hori da, pili gozo. A ver, berez estrategia egitea ez da hogeztiko, ez da? Boizte egia, si, ala estrategia egiten. Estrategiak surgitu eta ya. Gorka juntzitzaion, Jonei, gazki esaka, Janiren inguruan. Bai. Josu ikustea. Redes, mambo. Josu, baina bai relajatu pixkat. Zuek, faltxu, utxak, zeate. Benetan, bai. Es que zuek debaitzen dezuet, beretaz da, begiztio zuet, zaretan, eh? Es que hoi zeinitzen zentxatzen, tio! Si beratea eta denak bere kontra. Es que hoi basi, gaina, beratze tio handiet dena, komentatzen dena, osea. Danak daude talde baten eta oso eroso sentitzen dira beste batei. Osea, hau gertau da eta danoik gertak, que danok ite ditu guakatzak eta ni lehenengo. Diferente adierazten eta hoi ze. Zu esan. Baina ni olakoa naiz, ez zagit. Zer aldaketa lehenengo honetatik oin jaze diskusi joan. Nik ikusi dut ere bizimura pasatzean.